Azkeneko urteetan aldaketa handi bat nabaritu dugu Montalberte ikastetxean. Argi daukagu, dakagula aniztasun gehiago, bai, egiten duna, irudi soziolinguistiko desberdin bat edukitzea, baina aldi berean desberdina, baina aberatsagoa. Orduan, hori ikusita gero, buelta bat eman behar genion hizkuntzaren trataerari, eta erabaki genuen arlo batzuk ikastetxean lantzea. Azkenean gure helburua da euskararen erabilera indartzea. Hori indartzeko zer egiten dugu? Alde batetik, ikastetxean ditugun harremanak ikasleen artean, irakasleen artean euskaraz egitea saiatu, baina beste aldetik ere metodologikoki ikusi genuen gure familia profesionalean azkenean daukagun bezeroarekin daukagun erlazioa oso zuzena da. Eta komunikazioa asko lantzen dugu. Batez ere, harrera egiterako garaian. Eta hor ikusten genuen gure ikasleek batez ere, etorkinek etzekitela euskararik erabiltzen ez dutela, ez dakitelako, behintzat guk nahi duguna lortu da oinarrizko gaitasun komunikatibo hori edukitzea. Behintzat, bezero batekin, kapaza izatea euskaraz harrera bat egiteko. Enpresak eta gure gizarteak eskatzen zuen aldaketa bat, eta ohiko klaseak izan ordez, etekin handiko zikloetara jo genuen. Eta deitzen dioguna, enpresak eskatzen diguna da gure ikasleek gaitasun batzuk lantzea, ezta? Komunikazioa adibidez, garrantzia handia dauka, bezero erreal horiei erantzun bat ondo emateko, komunikazioa bereziki ondo landu behar dugu. Eta hori lantzeko ekartzen ditugu bezero errealak eta enpresako arduradunak eta zuzeneko zerbitzu bat eskaintzen diegu. Enpresak eskertzen dute benetan komunikazioa ondo lantzea, zenbat eta gehiago entrenatzen gean galdetzen jakin nahi dugun guztia zenbat eta aberatsagoa dan, horren arabera emaitza ere lorpenak gehiago izango dira. Bai bezeroarentzat, ikaslearentzat eta nola ez enpresarentzat ere. Euskerak presentzia handia du gure zikloan, ziklo euskeraz ite dugulako eta bertan iteitugun jarduera guztiak euskeraz iteitugu. Gure zikloan komunikazio gaitasuna garrantzia handia du, azkenian guk pertsonentzat eta pertsonekin ite dugu lana. Azkenian tratamendu bat itakuan lehenengo pausua da diagnostiko bat itea. Lehenengo fasia elkarrizketa bat eukitzea da. Orduan oso garrantzitsua da komunikatzen jakitea, bezeroan kezkak jakiteko eta ondorioz tratamendu egoki eta kalitatezko bat eskaintzeko. Bezero bat hartzen dugunean gure zentrora etortzeko, gure zerbitzu bat jasotzeko, gehien hartzen duguna da kontutan bezeroari mezua garbi transmititzea, lasaitasun handiaz hitz egitea eta baita bera etxean bezala sentiaraztea. Eta horretarako goxotasun handiz egiten badiogu tratamenduak baita bezeroa horrela fidelizatzeko aukera dugu. Horretaz gain, baita bezeroaren ama hizkuntzara egokitzen gara, bezeroa lasaiago eta hobeto sentiarazteko. Guk aurkezpenien gure komunikazioen kontun hartu genituen, hizkuntza ez berbala dana, gestuek, gure arpeien ze espresio ibiltzeiteon, gure posturie, eta alako gauzet ezberdinak. Gero baita ere formatu digitalare kontun eduki genuen, ze formatu oso entretenigarriak eta aktuala izin bertzun, jendien atentzioe gurekin denborazun kaptatzeko. Eta hori da, eta gero hizkuntza aldetiken saltzeko komunikazioen pauta batzuk ikasi genituen. Ni dualeko ikasle bat naiz, eta arratsaletan enpresan lan initet, eta enpresa bertan komunikazio aldetik eskolan ikasietena aplikatzet. Gure enpresan importantzia asko emate jau gure bezeroek denborazun eroso otie eta oso garrantzitsua behaiek nahi deben beharrak guztiz azetzie eta entzutie. Hasiko oso garrantzi handia emate jau bezeroei komodidadiei eta entzute aktiboei.